Bueno, gaurtik aurrera zuk Tolosako alkate berria izango zara eta kargua betetzeko gogoa edukiko duzu, ezta? Bai, kanpaina guztien esan bezala eta aurretikan esan bezala gogoz, indarrez ikusten gea eta talde lanean eta herriarekin batea gauzak egiteko gogo betez. Hasiera batean jakitun gea, lur hartu beharko deula, teknikariak ezagutu beharko ditugula, teknikarien lana ezagutu beharko deula, batzordeak ikusi beharko ditugula nola dauden, eta urgentziazko beharrei erantzun beharko diegula lehenik eta behin, baina gogoz eta indarrez lanean hasteko bihartik aurrera. Gogoa bai zuk, baita zure zinegotziek ere, ezta? Bai, gure zinegotziek 8 gea eta 8 gogo biziz gaude laneako. 8 atzean ere jende gehiago daukagu, jende desenteko sarea antolatzen ari gea lanerako, ahalik eta herritar nahi izan dadin gure udal gobernua eta bai, dena gaude gogotsu lanen hasteko. Zeintzuk izango dira lehenengo erabakiak? Lehenengo erabakia lehenik eta behin lur hartzea da. Lehenik eta behin udal egitura zein den ikusi behar dugu, udala behan nola antolatzen den, udal teknikariekin egon nahi dugu, jakin beraien eskutik lehen eskutikan zeintzu dian martxan eta mai gainean dituzen planak edo lanak, eta hortik aurrera, kanpaina guztian esan dugu bezala, udala herriari iriki nahi diogu, gardentasuna zabaldu nahi dugu udalean, eta lanean hasi, baina lehenik eta behin hankak lurrean, eta demoratxo bat beharko dugu udalan egitura eta udalangileekin batera egoeraren berri izateko. Jokin, etapa bat ixten ari da, zer moduz joan dira azken urteak alkatetzan? Zoragarri. Egia esan da, asko disfrutatu dut. Bizitzan dauden bezala gazi gozoak gertatzen dira, momentu onak dira, beste batzuk oso onak, txarrak eta oso txarrak. Baina oso polita izan da eta oso gustora, benetan. Balantzea beraz, positiboa, ezta? Guztiz positiboa, benetan gustora eta gainera jendaren gandik jaso deten berotasuna oso polita izan da. Baita ere bederen azkeneko egun hauetan, maiatzaren 22 onuntz ere mezuak, elkartasuna, beraz badago, demokrazia baten gare, horrela dira emaitzak, horrela izan behar dute gainera, baina guzti horrekin ere jendearen berotasuna eta egin lan on eginaren sensazioa ere badet, jakindare gauza asko ere segurunik gaizkingo zirela, ez? Baina baita ere beste gauzatuk eta gauza asko ere ondo indira. Eta ez nik, talde bat, talde oso bat egondalako eta orain plenoan eskertu beharrokat bai Tolosako herriari eman didan aukerangatik, baita ere oain arte zinegutziak egon diren guztiei eta baita ere langilei, Tolosako udaletxeko langilei, ze azken finean gure borondatea aurrera amateko diren personak berei direlako, ez? Orduan, sensazioa. Zein izan da, azken urtetan aurrera ateatzeko zaiena izan den proiektua edo? Asko egon dira, baina lan ikaragarri gerontologikoa berria izan zen, ez? Hor sortu zanen krisi bat aldundiarekin, hori izan da agian disgusto gehien edo eman ditun proiektua hori xebe izango zen, ez? Gainera, bain ez dut, momentu honetan uste nahi netzen, honetan, ez dut baloratu nahi ez da ere, hainbat jendek egin duen kontrako lan hori, ez? Baina baloratu gabe beste batzuena, zailtasuna hondinak eta loa nolabait gehien kendu duena segurunik gerontologiko berria izango da. Eta pertsonalki garrantzitsuena iruditu zaizun proiektua? Proiektu garrantzitsuena bi agian. Bat, boiko rostidi esparru hori, ze azken finean hor lortu ditugu inoiz lortu ez den zerbait, eta da xereun etxe bizitza babestu baino gehiago martxan jartzea, beraz horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta gero, ekonomia, enpresa, leiberri, apatxarreka, guzti horren inguruan dagoen guztia. Oraindik lan asko eiteko dago, baina nire ustetan oinarri batzu jarri ditugu, sendoak izan daitezke, eta bain bultzada pixkatekin aurrera ateatzeko moduko proiektu dira.